bueno, auzo batzarrak egin ditugu, aurreko astean bat eta hontan beste bat. Eta, bueno, helburua zen, haietako bat, ba, jendeari ezagutaraztea zerlako parte hartze baliabideak dauzkagun gaur egun hemen, udaletxean. Eta bestaldetik, ba, zein den egoera ekonomikoa azaltzea, eta haien parte hartzeaz baliratzea, ez, haien iradakizunak edo kexak edo jasotzea, ba, aurrekontuei begira ere, ba, kontutan izateko, kontutan hartzeko. Ba, oso ona, beteta egonda, areto hau, bitan, biegunetan, bete dugu, eta oso pozik, jendea oso pozik zegoen, gero hurbildu da gugana, eta ba, eskertuz ere, ba, olako gauza bat antolatzeaz, hemen agurainen sekula ez da olakorik egin, eta jendearen erantzuna oso ona izan da, oso pozik. Lehenengo aldia da antolatzen dela? Bai, hori da, lehendabiziko aldia izan da, eta bueno, esan dugu, ba, gutxienez urtean behin egitea dela gure helburua edo eta gehiago ere noski jendeak behar duenean eta orain daukagun egoera ekonomikoa nahiko latza da egia esan da ekainan udaletzean sartu ginenean 3 milioi eta erdiko zorra aurkitu genuen gehi maileguak eta zorra esaten duenean da fakturak edo zein enpresa txikiei, handiei, autonomoei, elkartei, orduan hor 3 milioi eta erdi dauzkagu obrak eta horlako fakturetan. Horretaz aparte, ba maileguetan ere kantitate handia, zaborren pneumatikoa ere badaukagu eta horrek urte askotarako hipotekatua utzi du herria, berez nahiko egoera latza daukagu zentzu horretan. Behar duguna noski da alde batetik zorra horiek nolabait irten bidea eman behar diogu jei, diputazioarekin ari gara hor ba, negoziatzen, baimena bat lortzeko, mailegu hartu alizateko, kantitate bat ibeintzat aurre egiteko, eta bestela, ba, gure horre kontutan, noski kontutan hartu behar dugu, urtero, ba, nola bai kantitate bat horretarako utzi behar dugula, alik eta askarren, ba, egoera hori arintzeko, ez bakarriko udaletzerako, baizik eta baita jendearentzako, azkenean jendea bere diruaren zain dago, bere lan egin du eta ez du kobratzen. Eta zorra, ba, 2007-tik jundira pilatzen udaletzean, beraz, ba, egoera zaila daukagu zentzu horretan, baina, bueno, ari gara, irten bidez berdinak pilatzen eta aterako gara. Bueno, ba, aurrengo pausoa, otsailan berriro olako auzo batzar bat egitea izango da, ba, jendea hiria erakusteko zelako aurrekontuak egin ditugun, haien proposamenak eta iradokizunak ere kontutan hartuta, aldirenak behintzat, eta hori ba, informatzea badatorren urteko aurrekontua eta haien laguntzakin ere egindakoa izan dela. Bueno, ba, etorri da sentsibilitate ezberdinetako jendea. Bai, egia da udaletxeak antolatu duela, auzo batzarra, bilduren iniziatibaz, baina hor bilduen jendea ba, adin guztitakoak eta sentsibilitate guztitakoak izan dira. Eta bueno, hori azpimarratu nahiko genuke, ba, suposatzen duen aberastasunagatik, ez? Auzo batzarrak horren koloretsuak izatea.